Kaixo, ongi etorri. Urrengo bideotan bosgarren gaia landuko du. Bosgarren gaiaren izena oinarrizko funtzioak da eta bertan funtzio hauek ikusiko ditugu. Funtzio linealak, funtzio kuadratikoak, balio absolutoko funtzioak, zatika definituriko funtzioak, alderazki, alderantzizko proportzionaltasuneko funtzioak, funtzio errodunak, esponentzialak eta logaritma. Ikusten dezuten bezala sortzi ataletan banatu ditugu, eta bideo bakoitzean funtzio mota bat aztertuko dugu. Gaurkoan, funtzio linealak ikusiko ditugu funtzio linealen bideoa nahiko harin egingo dugu, izan ere DBH irutikan oroitu behar zenukete funtzio linealak zer diren, eta funtzio linealak zuzenak izango dira. Zuzenak definitzeko esate genuen nahiko azela, bi puntu izatea, izan ere bi puntu horietatik pasako den lerroa bakarra izango da. Zuzenen barruan, iru zuzen mota aztertu genituen elengurtean. Proportzionaltasun funtzioa iberdin berdin delakoa, funtzio konstantea i zenbaki bat, eta funtzio lineal orokorra, iberdin berdin gehi n. Irua orokorki ardatz batean irudikatu, zorrela bere bere zitasunak aztertuko ditugu, onelakoa geneuken. Proportzionaltasun funtzioa i berden funtzioaren ezaugarri garrantzitsuena, hau da, beti 0,0 puntutik pasako dela. Eta m, bai hemen eta funtzio lineal orokorrean, funtzioak zuen malda, esate, malda dela esate genuen. Beraz, proporzionaltasun funtzioa irudikatzeko egin beharreko gauza bakarra, jakinda 0-0 tikan pasat, pasatuko dela, bigarren puntua kalkulatza, bigarren puntu hori kalkulatzeko isari balio bat eman, adibidez bat, eta horrekin lortuko genuke bigarren puntua. Irudi orokorra denez, imaginatu hori dela bigarren puntua, eta beraz, bi puntu tatik pasako den zuzena hori izango da. Bigarren funtzioa, funtzio konstantea, edo dela isa, iren balioa beti berdin izango da. Hau da, isa denean hemen, adibidez hemen, hemen berdina, hemen berdina, hemen berdina. Beraz, argita garbi usten da, zuzen horizontal bat izango dugu. Eta maitzeko funtzio lineal orokorra, proportzen altasun funtzioaren berdina izango da, baina n agertuko da. Eta n hori i hartatza nun ebakiko duen esan nahi du. Hau da, isa 0 denean guzti hau ezta existituko eta ik n balioko du. Adibidez, jarriko benuke irudi hau egin ezkero. Hori izango da iberdin m isa irudi orokor bat. M kasu honetan negatiboa denez berakorra izango da eta n balioa justo hori izango litzateke hiru adibide egingo ditugu garbiko gelditzeko kontzeptu. Ikusiko dugun lehenengo adibidea funtzio konstantea dena izango da. Adibidez, imaginatu, i berdin bost irudikatu behar dugu. Esan dugun bezala hori da zuzenik erresina irudikatzeko, eta egin beharreko gauza bakarra da esatea i zenbada bat, bi, iru, lau, eta bost. Ba ondorioz, edo zen isa dela ik balio bere izango du, eta zuzen horizontal hori izango genuke. Naizta ez pasa, sinistu bostetikan pasatu dela. Bigarrengo adibidea irudikatzeko, iberdin bi isa irudikatuko dugu. Eta esan dugu honen ezaugarrietako bat, 0-0 puntutik pasako dela da. Beraz, ardatzak irudikatuta, ondoko esango dugu. Puntu honetatik, pasako dela bai edo bai. E. Eta orain, bigarrengo puntu irudikatzeko bi modu izango ditu. Modu bat, esan dugun bezala, balio taula txiki bat egitea da, isari balio bat eman, eta i lortua, dibezkasunetan, isari bat deitzen badiot, i, bi izango litzateke, hau da, isa bat denean, ik, bi balioko du, eta jadanikan puntu eginda daukau, edo beste bat maldaren definizioa erabiltzada lehen ikusi genuen, malda dela delta i, hau da, iren aldakuntza, zati delta i, isaren aldakuntza. Kasu honetan, malda bidenez, bi hori, adibidez, bi zati bat idatzi dezakegu, eta zer nahi honek, isa bat mugitu denean, pauso bat egin duenean, ik bi pauso egin dituela, hau da, bat, eta bi eta ikusten dezute toki berdinera iritsiko binetekela. Besta dibiat egingo dugu perportzen altasure funtzioa maldaren definizioa garbigo gelditzeko, da kasu honetan adibidez edu izango dugu bost zati iru isa irudikatu behar. Hori irudikatzeko, ba, lehenu egin dugun bezala, ardatzak irudikatuko ditugu, hemen isa eta hemen i, eta esan dugu 0,0 puntutik pasa behar duela bai edo bai. Kasu honetan malda bos zati iru izango litzateke, baina esan dugu hori dela delta i, zati delta i. Hau da, isa iru pauso joan denean eskuinera, bat, bi eta iru, ik bost pauso egin ditu gora, bat, bi, iru, lau eta bost. Beraz, bigarren puntua hori izango litzateke. Eta hor dugu i berdin bostati iru isa adibide batean, funtzio lineal orokorra ikusiko dugu, adibidez minus bi isa bat egingo dugu. Eta esan dugu n izango dela i hartatzen. Hori adierazteko modu egokiena, hau izango litzateke aurreko funtzioa, proportzionaltasun funtzioak 0,0 puntutik pasako diren bezala, funtzio hauek 0 netik etik pasako dira. Kasu honetan, n bat izango da, beraz badakigu bai edo bai 0 batetik pasako dira. Ardatzetan irudikatuz, hau izango denean. 0 isa denean, 0 denean, ik bat balio behar duela. Justo puntua. Eta beste puntua lortzeko, baleno bezala bi aukera malda kasu honetan minus bi izango litzateke, beraz esan dezakegu, pauso bat eskuinera egiten duenean, bi bera. Eta puntu hau lortuko genuke, hau izango da bat, eta hau minus bat. Edo, balio taula egingo dugu, eta esango dugu, isak balio duenean, bat, ikzen bat balio du, ba minus bi bider bat, minus bi, gehi bat, minus bat. Ikostan dezuten bezala, puntu bere. Beraz, bi horik elkartuz. I berdin minus bi bat zuzena izango du. Eta azkenik, e, lehenengo bideotxo hau amaitzako, malda nola lortu oroituko dugu. Esan dugu formula zein den, baina badazpada, imaginatu hau dela bat, bat puntua, da hor daukagu e, zuzenaren puntu bat, eta hemen bi, iru, lau, bost, bat, bi, iru hau. Bost, iru puntua. Imaginatu, bi puntu horietatik pasatzen den zuzena dugula. Eta, horren, zuzen horren, ekuazioa lortu nahi dugu e, bi modu dauzkagu, gaur bat ikusiko dugu, iaz ez dakitzen ikusi zen, baina lehenengo pausoa badakigu zuzen hau, ez dela 0-0-tik pasako. Beraz, zuzen honen itxura orokorra, iberdin M isa izango litzateke, eta orain egin behar duguna M eta N kalkulatzea da. M kalkulatzeko, lehen esan dugun bezala, delta I, zati delta I egingo dugu, eta horrez erne duzen, egin behar dugula I bi, keni bat, zati I xabi, keni E, guretzako historio bat bezala hartuzkero, hau lehenengo puntua izango litzateke eta hau bigarrena, hau esan dugu bat bat puntua dela eta hau bost iru puntua. Beraz, bigarren puntuaren ikordenatua zen izango da, iru. Lehenengo puntuaren ikordenatua, bat. Bigarren puntuaren isa bost, eta bigarren puntuaren isa koordenatua bat iruken bat bi, bostzken bat lau, bi zati lau, erdia. Malda lortu dugu, orain zein egin beharko dugu, n kalkulatu. Eta n kalkulatzeko jarraitu beharretako modu bat bide asko daudelako hau da. Bi puntutatikan zein gustatze daigu gehien. Bat bat edo bostiru. Nahi ez duten aukeratu, nire kasuan, bat bat aukeratuko genuke, zenbakiak errexagoak direla, eta egin behar dugun gauza bakarra hemen ordezkatze izango litzateke. Ik, Bat balio duenean, isak bat balioko du, eta ekuazio hori askatuta N lortuko du. Erdia bider bat erdia, guzti hau beste aldera pasatza badugu batken erdia izango dugu, batken erdia erdia da, beraz N erdia izango dugu, eta ondorioz zuzen horren izena I berdin erdia isa gehi erdia izango da. Honekin lehenengo bideoa amaitutzat joko dugu. Urrengo bideoan funtzio kuadratikoak eta parabolak.